Abuztuak 22 ditu gaur, asteartea da eta Kataluniara begira jarraitzen dugu. Joan den osteguneko atentatuaz geroztik zabalik jarraitzen baidu ikerketak bertan. Gurera etorrita berriz turismo ereduaren eragina da. Nabari dena etxebizitzen erregistroan zein larrun mendiko azpiegituren eraberritzean. Gurean gaur gai hoiek eta kontu gehiago lerroburuetan segidan. Mosoek hil egin dute Bartzelonako atentatuaren egiletzat jotako gizona, Younes Abu Yaqub. Tiro zilute Kataluniako hiriburutik 50 kilometrora subiratzen lehergailu faltsuz egindako gerrikoa zeramala. Iruñea, Barakaldo, Gasteiz edo Donostian egin bezala, Bilbon ere Altsasuko gazteekiko elkartasuna adierazteko elkarretaratzea egin dute. Bertan, auziperatutakoen gurasoek epaiketa prestatzeko indarra eta laguntza beharko dutela nabarmendu dute. Gutxienez, 2 eraso izan dira Azkoitiko jaietan, hilaren 15ean bat eta 18ean bestea. Hala jakinarazi du Sostenipe talde feministak. 100 lagun elkartu ziren atzo, herriko plazan erasoiek salatzeko. 6 obus aurkitu dituzte Ziburun, Zokoako hondartzan, atzoko eguerdian aurkitu zituzten Bigarren Mundu Gerrako lehergailuak eta gaur dira aztertzekoak. Bitartean segurtasun moduan hondartzak itxita jarraitzen du. Larrun mendiko azpiegiturak eraberritzeko aurkeztu dute Larrun 2020 egitasmoa eta aldeko zein kontrako iritziak eragin ditu. Egitasmoaren aurka sortu dute Larrun ez unki kolektiboa. Herritar, hautetsi eta eragileekin gogoeta egin eta horren arabera irizpide batzuk finkatzea proposatu dute. Araututako 1710 etxe turistiko daude Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Hoietatik 889 Donostian daude, Bizkaian eta Araban baino gehiago. Lakuako gobernuak txosten bat egingo du legez kanpo turistiko gisa baliatzen diren etxeak identifikatzeko. Gaur gauean hasiko da Flamenco on Fire jaialdia Iruñean, dantza, kanta, kultura eta gastronomia uztartzen dituzten hainbat proposamen ditu aurtengo egitarauak datorren astebeterako. Denbora beharko dute polizien ikertzaileek froga guztiekin puzlea osatzeko eta horregatik ez dute itxitzat jo operazioa. Baina joan den asteazkenean Tarragonako Alkanar herrian hasitako gertaera sortari amaiera eman diote. Younes Abu Yaqub harrapatu eta hilda. Ustez 12 kidek osatzen zuten taldean ihesean zebilen azkena. Ordu batzuk lehenago baieztatu zuten poliziek Rambletan 13 pertsona hil eta 100 gora zauritu zituen furgoneta gidaria zela eta atentatuaren egiletzat jo zuten, haren irudia zabaldu eta herritarrei kolaboratzeko eskatuz. Abu Yaqubek 4 egun egin ditu ihesean, Ripolen bizi zen Abdelaki Esati imanak gidatzen zuen meskitaren herrian. Hain zuzen, Alkanarren aurkitutako gorpuzki batzuk imanarenak direla baieztatu dute. Esati jotzen dute ustez 12 kidek osatutako taldearen buru. Cambrilsen Mosuek hildako 5 erasotzailez gain, gutxienez beste 2 kide daude Alkanarko gorpuzkien artean eta Abu Yaqubekin 8 dira hildakoak, beste 4 lagun dauzkate atxilotuta. Egoera horretan zenbaitek badirudi eztabaida desbideratzeko gogoa duela. Autoritate eta segurtasun ordezkari katalanen agerraldietan, katalanez hitz egiteak zalaparta eragiten jarraitzen baitu. Besteak beste, badirudi nahiko arrazoi dela kazetari espainiarrek agerraldietatik alde egiteko. Yo si em fan la pregunta en català, responc en català. Si me la fan en castellà, bueno, es que, pues molt bé, pues adiós. Aquí no ens imposaran tampoc a... Escolti, nosaltres, a veure, ho hem fet. Sí, nosotros no tenemos inconveniente en repetir la misma respuesta en castellano. Bien bitartean, hildakoak agurtzen jarraitzeko egunak dira honakoak eta Kataluniako musulmanen elkarteek ere elkarretaratzea egin dute gertatutakoa gaitzesteko. Zaurituetatik 58 lagunek oraindik ospitalean jarraitzen dute eta haietako 8 egoera kritikoan daude. Iruñan, Gasteizen, Donostian eta Euskal Herriko beste hainbat txokotan suertatu bezala, gaurkoan Bilbora iritsi da Altsasuko gazteen askatasunaren aldeko aldarria. Bertan, 10 lagunek Oian, Adur eta Jokinen askatasuna eskatu dute eta horrekin batera eskaera fiskal izugarri altuak dituen auzi hau bertan bera geratzeko eskaera egin dute.
Ames gaiztoak 10 hilabete bete ditu Guardia Zibilak gure lagunak eraman zituenetik. Beste behin, hasiko gara etxetik 100 kilometrotara preso eta sakamanaturik dituzten Oian, Jokin eta Adurri besarkada bero bat eskainiz. Zuekin gaude eta gurera bueltatu arte borrokari eutxiko diogu. Norberak bere esparruan, bere eran, baina denok batera, gure bidezko eskabideak aldarrikatuz. Zuek gabe ez litzateke posible izango. Mezua zabaldu eta altsasun gertatzen ari denari buruz hitz egin ezazue zuen ingurunean. Gu ere komunikabideak baitkara. Mezua edatu beharra daukagu. Jendea jakin behar du zertan den altsasu eta gizarteari zer suposa liezaioken horre guztiak. Jendea jakinaren gainean egon behar du. Besterik ez. Bihotz-bihotzez eskerrik asko, zuekin kontatzen dugu hurrengo mobilizazioetan. Guztion artean lortuko dugu, muntairik ez, utzi altsasu pakean, altsasukoak aske! Egun gutxi dira Donostira porturako ginela eta gaur hemen Bilbon. Hemen gaude altsasuko gurasoak, hemen gaude Ainara, Aitor, Aratz, Adur, Iñaki, Jonan, Jokin, Julen, Naia eta Oianen familia tartekoak. Egun Jokinek, Adurrek eta Oianek festak gozatzen egon beharko lukete. Aitzitik, beren etxetatik 500 kilometrotara urruti daude, Estremeran, Aranjuezen eta Navalkarneron, hain zuzen ere. Kontatu iezaiozue munduko edozein bazterreko senide ezagun eta lagunen altsasuko 11 gaztei beren familioi eta herri osoa bati bizi arazten ari zaizkiguna azkeneko 10 hilabetetan. Gure seme-alabak feria egun batean parranda atera ziren eta terrorista bihurturik etxeratu ziren. Esandakoa, entzun ondo. Gozatu, benetan, gozatu, aprobetxatu egungo egunak eta egoerak. Barregin, bizi eta benetan gainerare aldarrikatu. Gora gureak, Adur, Oian eta Jokin etxean nahi ditugu eta maite zaituztegu. Gora gu! Azkoitiko festetan sexu eraso bat jasan zuela salatu du adingabe batek, hilaren 18an izan zen eraso hori. Segurtasun sailak adierazi du ertzaintza kasua ikertzen ari dela, epailari susmagarri baten izena eman diola. Azkoitiko udalak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak gaitzetsi dute erasoa, 100 herritarrek Azkoitiko plazan egindako elkarretaratzearekin bat eginda. Hain justu, elkarretaratze hori hasi baino apur bat lehenago jakinarazi zuen Sostenipe talde feministak beste eraso bat ere izan dela festetan. Jakin berri deula abuztuak 15 beste bortxaketa bat egon zala, eta idatzixe olako orokorra hori zetien arrazoi hori zendala, ondiken ez daukagulako informazio pixegit. Eskerrik asko nahi etortzeatik. Azkoitiko eta Azpeitiko udaletako zein Gipuzkoako Foru Aldundiko ordezkariak egon dira salaketa elkarretaratzean. Javier Zubizarreta Azkoitiko alkateak bere aldetik lasaitasuna eskatu eta ikerketan konfiantza izan behar dela adierazi du. Asko, lasaitasuna eta esku honetan doa investigazio ikerketa gaurra dikuste eta bere fruitu emango da. Herri berean gizon bat atxilotu zuten larun batean, bikotekidea jotzea leporatuta. Atxilotuak 24 urte ditu, bikotearekin liskarrean ikusita eraman zuen ertzaintzak. Gasteizen ere indarkeria matxista egotzita, ustez erasotzaileak 24 urtekoak bere bikotekide ohia jipoitu zuen, baita emakumearen oraingo bikotekidea ere. Erasoa Abetxuko auzoan gertatu zen joan den ostiralean eta biktimak Gasteizko ospitalera eraman zituzten. Joan den ostiralean beste gizon batera atxilotu zuten Bilbon, kalean bere bikotekidea jotzea leporatuta. Udaltzaingoak jakinarazi du biktimak tratu txarrengatik salaketa jarria duela. Estatu behar duguna gurekin kizuna salatu behar da.
6 obus aurkitu dituzte Ziburun. Atzoko goizean zokoa hondartzan izan zen gotorlekuen gunearen azpian. Eguerdiko 12 eman zen aurkikuntzaren berri eta ondorioz hondartza hustu behar izan zuten. Horrekin batera, segurtasun zonalde bat ere ezarri zen. Iparraldeko zenbait hedabideen informazioaren arabera, Bigarren Mundu Gerrako lehergailuak izan daitezke atzo Ziburun agertutakoak. Gaurko egunean zehar, lehergailu teknikariek obusak aztertuko dituzte. Hego Euskal Herriko hondartzetan duela 4 urte antzeko kasuak eman ziren Bermeo, Lagan eta Zurriolan. Larrun mendira igotzeko trenak, turistentzako aparkalekuak eta tontorreko eraikuntzek egokitzapenak behar dituzte. Horretan denak ados daude, baina batzuek naturari ahalik eta kalte gutxien egin eta mendi gisa atxiki nahi dute eta besteek turismoa sustatu eta bisitari kopuru handitzeko proiektua gauzatu nahi dute. Joan den ekainean aurkeztu zuten saran Larrun 2020 proiektua. Pirinio Atlantikoetako departamentuko presidentea, Sara, Azkaine eta Urruñako alketeekin agertu zen jendaurrean egitasmoaren nondik norakoen berri emateko. Argazkiarekin proiektuaren aldeko batasuna erabatekoa zela pentsa zitekeen, baina Larrungo lurrek Nafarroa garaiko eremua ere hartzen dute eta berako auzapeza falta zen agerraldian. Gerora jakin ahal izan da, udalerriek duten proiektuarekiko atxikimendua ere ez dela erabatekoa. Testu inguru horretan sortu dute Larrun ez unki kolektiboa. Proiektuaren inguruko argi ilunak azaleratu eta Larrunen etorkizunari buruzko gogoeta egin beharra mahai gaineratu dute. Uztailean erabaki zuten mugimendua martxan jartzea eta abuztuan egin dute lehen elkarretaratzea Larrunen bertan. Larrun 2020 berrikuntza proiektuaren atzean beste zerbait dagoela ohartarazi dute turismo ereduari lotua dagoena. Eta kolektiboko kideen arabera proiektua jaso duen babesa lausoa da. Kontrara, egitasmoaren aurka altxatzen ari diren ahotsak gero eta ugariagoak dira. Aurrera begira, elkarte gehiago atxiki eta inguruan diren 4 herriez haragoko jendea ere bildu nahi dute. Eusko Jaurlaritzak EFE agentziari emandako datuen arabera, araututako 1.710 etxebizitza turistiko daude Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Erdiak baino gehiago, Gipuzkoan erregistratu dituzte 1.100 hain justu. Gainera, Donostian daude, horietatik 889. Bizkaian 554 etxe erregistratu dituzte eta Araban berriz 76. Urtebete da Eusko Legebiltzarrak turismo legea onartu zuenetik eta arau horretan jasotzen da etxeen erregistro bat egiteko beharra. Legearen arabera, etxe turistikoak dira oporraldirako edo turismorako helburuekin iragarri edo komertzializatutakoak. 10 hilabete daramatza zabalik enpresa eta jarduera turistikoen erregistroak. Jaurlaritzako iturriek zabaldu dutenez, erregistratutako etxeak gainbegiratuko dituzte frogatzeko turismo legeaz gain udaletako araudiak ere betetzen dituztela. Jaurlaritza berriz azterlan bat prestatzen ari da, argitzeko zenbat etxebizitza ari diren legezkanpo turistiko gisa erabiltzen. Espero da aurki ezagutzea txosten horren ondorioa. Flamenco on Fire jaialdia hasiko da gaur Iruñan. 4. aldiz eta aurreko urteetako edizioek izandako arrakastari esker, flamenkoak iparraldera bidaiatu eta Iruña hartuko du hiriburutzat astebete osorako. Kultura, musika, gastronomia, aisialdia eta arteaz gozatzeko 11 ekitaldi proposatzen ditu aurtengo egitarauak. Flamenko munduko artista eta jarraitzaileen arteko elkargune bilakatuko dena. Flamenko vanguardiak eta bestelako musika estiloekin egindako gurutzaketak izanen dira nagusi. Gaur gaueko 9:00 Cañizares eta Nafarroako Orkestra Sinfonikoak eskaineko dute jaialdiaren lehenengo musika saioa. Baluarteko areto nagusian izanen da. Pixka bat beranduago 11:30 Martirio, Raúl Rodríguez eta Javier Colinak Tres Reyes hotelean eskaineko dute kontzertua. Datozen egunetan zehar, flamenko munduko beste artista askoren espektakuluak ere ikusgai izanen dira.
Besteak beste, Pedro el Granaino, Carmen Linares, Miguel Poveda, Tomasito eta Antonio Carmona. Azkeneko hau, zentralaretoan egonen da abuztuaren 26an gaueko 9:00 aurrera. Aurreko urteetan bezala, flamenkoaren inguruko jardunaldiak ospatuko dira Nafarroako Ijito Elkarteen Federazioak lagunduta. Sabikas musikoaren omenean, tailerrak, hitzaldiak, eztabaidak eta zenbait kontzertu ere eginen dira. Aurtengo egitarauaren berritasuna kalean emanen diren bi ziklok dakarte. Bermut flamenko izendatutako honen barruan, janaurrekoak eskainiko dituzte DJ eta bestelako flamenko kontzertuekin batera Burgoen plazan. Horretaz gain, goizero 3 errezitaldi entzungai izanen dira Mañueta kalea, Udaletxea eta Gaztelu plazako La Perla hoteleko balkoietan. Gastronomiarentzako tokia ere izanen da egun hauetan El Pintxo de Sabikas ibilbide gastronomikoaren barruan. Nafarroako ostalaritza elkarteak bultzatuta, Iruñeko 30 taberna eta jatetxek pintxo bereziak prestatuko dituzte Sabikas musikoari omenaldia eginez. Flamenco on Fire jaialdiak amaiera emanen dio bere egitarauari abuztuak 27an Jose Enrique Morente eta Juana Bitxuela Nietoren kontzertuarekin. Gaueko 11:30 hasiko da Tres Reyes hotelean. Pablo Berger bilbotarraren Abrakadabra pelikula Oscar sarietarako hautatua izan da. Horrekin batera, Estatuko Zinema Akademiak, verano 1993 eta 1898 Los Últimos de Filipinas filmak hautatu ditu. Carla Simón eta Salvador Calvo zuzendarienak urren ez urren. 3 pelikula hauek 52 filme luzeen artean aukeratu dituzte eta atzerriko hizkuntzen atalean parte hartzeko lehiatuko dute. Irailaren lehenengoan jakinen dugu zeinek hartuko duen Oscarretarako bidea. Vengo a transmitirle la orden para que entregue esta plaza. Sálvelas. Ondoren, Hollywoodeko Akademiaren txanda izanen da parte hartzen duten herrialde guztien artean bere hautaketa egiteko. Horietatik, Oscar saria lortzeko lehiatuko duten azkeneko 5 filmen tituluak ezagutuko ditugu. Mire que nos manda un traidor. Un traidor no, pero sí un incompetente. Berger, 2012an Blancanieves pelikula zuzendu zuena, generoz aldatu eta komedia bat aurkeztu du oraingoan, kolore eta barre algarez beterik dagoena. Gainera, aktore zerrenda azpimarragarriak parte hartu du Abrakadabran. Horien artean, Maribel Verdú, Antonio de la Torre, Jose Mota eta Kim Gutierrezek bete dituzte pertsonaia nagusien paperak. Filmeak jaso dituen kritiken artean, bere eszenografia ona eta irudien bizitasuna nabarmentzen dira. Argumentuan, zentzugabekeriak kreatibitatearekin nahasiz, pelikula hipnotikoa lortu du zuzendari bilbotarrak zenbait kritikoren iritzi. Abrakadabra Iruñeko hainbat tokitan grabatu zuten duela urtebete inguru. Besteak beste, Tres Reyes hotela, Ubarbin klinika, Antsoaingo eliza eta Sanduzelai auzoan. Nafarroa eszenatoki bezala aukeratu duen produkzio bakarra ez da hau. Izan ere, azken aldian hainbat grabaketa egin izan dira, Nafarroako gobernuak handitu egin baititu zerga pizgarriak. Santiago plazan gaude eta jendetza topatu dugu eguzkipean bertso saioa ikusten. Gaur, Alaia Martin, Nerea Ibarzabal, Arkaitz Estibaiez eta Ibona Julia daude bertsotan. Ea zer kontatzen diguten. Egunon, esnatzen, astea bezala esnatzen hori. Zelako plaza da Bilboko azten nagusi, ez dakit aurretik egongo zineten? Bueno, plaza politia izaten da normalian, jende mordo bat biltzen da, eguzkitan edo itzaletan edo euritan izanik ere beti jendea animatzen da, entzule beroa izaten da eta festa girokoa nola bai. Azuretan da, Bai, bardi, noin dela 2 urte egon nintzen uste lehengoz, eta urte bigarrenez, eta bai, gogotzu, akortan abein gaina ibala euri pilo bat eta ikustat horren nintzela, baina alan dabe beteta zegoela plazi, eta bueno, gaur seinale hona izango, egualdi honak gainera. Eta ze asmo azten nagusirako, juerga bai, ez, pare bat bote eta txera? Bueno, ni oso bilbozalea naiz eta normalean gustatzen eta aprobetxatzea saioko eguna gero parranda pixka diteko, gaur ezingo dut, baina bueno, pare bat trago hartu eta
behintzat txostetatik bueltatxo bat ematea eta zazpikaletan pasiatzea tokatuko da, behintzat buelta txiki bat. Bai, gu zapatun behi bota gendun, eta gaur pixer seguru gaur ez dakit, baina hola, agenda zabal xamarra bai, normaline bizitzako hiru bat bider etortzen da. Ba, ondo pasan, eskak. Eskerrik asko. Bueno, atzo juerga, ezta? Bueno, apurtxo bultatxoa demongen, baizu, biloko jaiak dire eta biloko jaietan batentazioa handiak izaten diren. Horri bile ginen apurtxo bai. Nibon formatxo bileko zan. Nik eguneko plana, atxo, miek azuta hori da horregik. Eta gaur, ordu batetan, Santiago plazan bertu zaio. Zelako plaza zuten da Bilboko aste nagusia? Bero, haitxeten da, ikusten duzu lekurik onenak hartuta dauz azten danerako, beti dugu eguzkizen historia hau, horre erretan diela eta hemen usteloten da, baina, bueno, beti plaza polita izaten da. Bai, bueno, azten dabil eta apurka saia berotzen joaten dire. Izaren abilgune oso gozo bat bai Bilbotar bertuzalentzat eta Bizkai osotik hurbiltzen da jendea bai, ez? Jaien aitzaki eta plaza polita besteko. Eta azte nagusirako, emetik aurrera, oraindik 3. eguna baino ez da, ze plan dokazu? Ni kanpora noa. Ni Irunako kanpora noa, bariko enbarrik nator, gotela txosan baten turnoa, baina, nire momentu zengo dute olako tartetxo bat, eta kanpora noa. Eta zuk arkaiz, konpartxakide moduan? Nik uste demenik hiliko nazela, egia da azte azkenetik aurreia saio desentekoa zela atorren azte buren da, beste herri batzutan eta kanpotik hiliko naz, baina uste tartetxo batzuk eta bilatuko da zela hemenik agertzeko. Ba, eskerrik asko. Ustez Bilbon behintzat, ezertxo ere ez da falta, gauean edo egunez, daukagu giro aparta. Hurrengo astean igual zertxo bait, eskatuko nuke barka, balneario baten aste oso bat, osakidetzak pagata. Azken 2 urte hauetan, jaiak apur bat aparte, beti 2 umeen zaintzan, kolumpiotan jotake, eta agian guarderia bat, ideia ona litzake, gu poteatzen hortik joateko, zeharo nekatu arte. Zeharo nekatu arte, ze janari da ze trago, takoiak ez dauzkat beti, gasolen mailan enago, ta eskaera garrantzitsu bat egin behar dut zeharo, txosnako barra jarri behar da metro erdi bat berago. Pinpilin pausa konpartzan, hainbeste trago hartuta, purpurinaz bete iztar ule eta titipunta, urrengorako uz dezatela brillo guztia ahaztuta, lehengo urtekoa oraindik ez dut guztiz kentzea lortuta.
Urtero etortzen zara? Bai, urtero, egunero. Eta zer da gustatzen zaizuna? Ambientea eta bertsolarien kantatzeko modua. Oraintxe bertan hasiko da, ezagutzen dituzu bertsolariak edo ze egunero goten da, ez? Bertsolaritza. Ia gehienak ezagutzen ditugu, zen urtero etortzen naiz ikustera.